Kaixo Joseba, arrasaten gauz, ni Jokin Mujikanaz eta gaur Eroso proiektua erakutziko dutzuet. Eroso da plataforma online bat eta banaketa zerbitzua. Plataforma online honetan Arrasateko, Aretxabaletako, Urretxu eta Zumarragako ostalarisek daukie aukeria euren karta jartzeko eta bezeruak etxetik inaldauena da bertan eskatu eta etxian jaso, ez? Oin Arrasaten eta Aretxabaletan hasi gare bai komertzio lokalekin bai lanian eta komertzio lokalak bai dauki aukeria euren produktuak webgunean sartzeko eta etxietan jasotzeko aukera mugiten dutza guk gure banaketa zerbitzuan bidez. Bezeruak etxetik eroso.eusen sartzen da, bertan erabakitzen dau ze nahi dauen etxian jaso eta aukeria dauko taberna edo establezimentu desberdinak kombinetako, ez? Orduan, pizza bat ez dakiz establezimentutatik eta hamburguesa bat beste batetik, ez? Eskatzen daue, automatikoki email bat heltzen jako bezeruai eta bai tabernai bebai ze ordutarako ukibi dauen prest bere eskaera hori, guri bebai heltzen jako informazio hori, orduan pasetan gara establezimentuetatik, hartzen dugu eta etxietara erueten dugu. Banatzaileek kotxien banatzen daue, bai daukogu patinete elektrikoak erabiltzeko eta bai etorkizunera begira da asmoa motor edo kotxe elektrikoekin hastia, beti ingurumena zaintzeko. Behitxo, adibidez ontsa sartu da eskaera bat, 14 eta irati establezimentuetan hartzeko eta entregatzeko. Así que gure gozue guazen. Haupa, Raúl. Sortzi beratzi. Ondo? Hau da, sortzi beratzi. Vale, hori. Bai. Venga, arte, bai, agur. Bueno, eta hemen gaz, bigarren taberna. Haupa, Joki. Haupa, bai, sortzi beratzi, Bai. Vale, ba. Oso ondo, venga. Bai, agur. Haupa, Eroso? Bueno, Joseba, hau izan da bana, nik banatzen segitzu biot, espero asko gustatu izana Eroso proiektua. Agur!